protestak itzuli dira Hongkongeko kaleetara. Milaka herritar segurtasun nazionalerako legiaren kontra atera dira. Pekingo agintariei botere gehiago emango dielakoan. Protestarien arabera, Hong Kongen autonomia dago jokoan. Pekinek ezarri nahi duen lege berriekin. Eta milaka atera dira gaur, erresuma batuaren kolonia oiko kaleetara, horren aurka egitera. Lehen manifestazio handia izan da koronavirusaren pandemia zabaldu zenetik. Euritakoak izan dira Hongkongeko protesta oldearen ikur eta gaurko manifestazioan ere asko ikusi dira. Batzuetan ikur erabilgarri bihurtu dira. Poliziak ur kainoiekin kargatu baitu manifestarien aurka. Protesten antolatzaileen arabera, Pekingo lege berriak arriskuan jartzen ditu askatasun zibilak. Izan ere, traizioa, sezesioa, sedizioa eta subertsioa modukoak zigortu asmo dituzte arauokin. Datorren osteguna baino lehen, onartuko dute legea.